Bai, Mikel, gaurko lehendabiziko platera, zein izango da? Pluma iberikoa, Bai? patata pastel batekin eta sagar mermeladekin. Hori da, osagaiak izango dizkizuet. Pluma iberikoa, patata, beigazta birrindua, azukrea, sagarra eta urdaia. Osagaiak izan ditut eta martxan hasiko gea. Vale. Hori da. Lehenengoz, sagarra Bai? egiten jarriko dugu. Bi sagar. Bi sagar. Hortik Hori da, dugu bai. bat. Bai. Eta bueno, ez dugu ez zuritzen eta ezer. Gero... Azalda guzti, ezta? Bai. Hori da. Gero iragazingo dugu. Hori da. Hau suabean jarri behar da. Suabian. Hori da. Lekin krema bat egingo dugu gero laguntzeko. Bai. Aizu, presa iberikoa ze zati da? Hemen txen leponduan, o non da? Lepoan Atzekaldian? atzekaldian. Hori da, Datorrena. Hori da. Hori da luma. Hori da. Bai. Hemen gainen izaten da, baita ere ezagutzen da gaur egun baita ere sekreto Bai. dana sorbalda iberikoa, gaur egun gure kartetan asko ikusten da plater berri bat bezala da, ohitura hartu deulako iberikoa, beti leheno urdaiespikoa jaten zan, ez? Baina gaur egun, txerrien zati guztiak aprobetxatzen dira, eta hori bai presa iberikoa, baita ere sorbalda, eta kasu hontan pluma aukeratu ezu, hemen inguru hontan dagoena, ezta? Bai, Saporez, sekreto iberikoaren antzerakoa da, baina Bai. Aragi gehiago dauka. Aragi gehiago, bai. Hau asko ze biguno bezala, ezta? Hori da. Bueno, hori jarrita, hau martxan dago. 2 kutsara azukre bota dizkiot. Bai, hori da, bai. Eta hasiko Urpitin gara... batez, hola esenez batez, Hori da. Suabi, Hortxe, bai. bai. Hori da? Gero, patata pastela bat egingo dugu. Hau labean sartzeko papela da. Bai, hori da. Eta lehenengo... Orain, zerekin lagunduko dira. diogun presa iberikoa jaigea, ez da? Hori da. Pasteltxo bat egingo dugu. Hori da, ondo. Oin, patata zuritu. Eta gero montatzerako orduan, Bai, jartzen dira lehenengo, 2 kapa patata, bai, gero beikona, bai, gero gazta, birrindua, bai, hori da. gero berriz patata, baina kapa bat, horrela 4 kapa arte, Bai, eta azkenian berrido 2 kapa patata jarri behar dira. hori da. Osa, azkenien nahi duzan, ertengo zaigula pastel bat, geruza desberdinekin. Hori da. Hori da. Eta gero, labean sartzen da, 180 gradutan, 35 minutu, eta gero, plantxan jartzen da, zatitxo bat, razioko zatia, plantxan sartzen da. Ikusten duzu errezeta guztia esplikatu dela, baina zueko beto zuek gure ikusten egon, da pausuz pauso, dana ikusi, aukera, badakizu zer egin behar duen, baina nola egingo duen, badakizu, gure begira egon. Hornigai bezala, egingo duzu pastela, Bai. eta plater honen izenburua da pluma iberikoa, patata urdaia eta gazta birrinduarekin egindako pastela, zagar marmeladarekin. Oso osua. Hori da, honen izenburua. Eta gogoratu guztioi, gure atarian dituzuela gaurko errezetak, eta baitare, aurreko 2 egunetan egindako errezetak baitare. Ez? Trabakoa bekoaren jatetxe. Trabakoa bekoa jatetxe, maila bia. Patatak, alden finenak ebaki, hori da. Bai, moztu, eta gero, esan duten bezala lehen, hori da, bai. lehenengo 2 kapa jarri behar dira. Fin-finak egin bat, aukera ematen digulako, geruza gehiago egiteko. Hori da. Lodila jarri ezko, 2 geruzakin listo, baina horrela, aukera 5-6 geruza egiteko. Oin beikona. Gazta. Interneten gaude eta baita ere QR bitartez, laukitxo horretan klikatu eta zuzenian errezetak. Kantitate eta guzti. Espanix isilikan, bihatzan moztu gabe. Ze fine baki dituzun, bai. Hau askotan mandolinan horrela egiten da. Hobeto mandolinarekin. Hobeto, zuk ondo finak eta dana berdin-berdinak dituzu, geruzak, bai, ondo. Artista. 20 urtekin. Berriz gazta. Hori da. Gero, pastel hauek duena ona da egiten dezunean, 2 egunien horrela
ondo Bai, aguantatzen bai, du oso kamaran, ondo. hori da. Behartu dela hartu zati bat, berotu, eta listo, arrotza prejituekin. Baina gar, pluma iberikoarekin. Hori da. Bueno, Horrexen. Labia 180 gradutan nahiko, ez da? bai, hau Hori. 180 gradutan nahiko ja. Bai. Bueno, Baina 40 minutuela, ordu erdi bat. zenbat, ordu gutxi erdi da? bat, Ordu erdi 35 nahiko. minutu, holako Horixe, zerbait. holako Bueno, zerbait. hola lagako dugu. Itxi eta listo. Zapatu besteran desmontatu itxen da batzuetan, eta gero ez da ondo ateratzen. Hau labeko papel berezia da, ezta? Bai, Hori eta da. bueno, hil laben, Bai. sartu. Horrexen, sartu. Bueno, denbora pasada, Bai, 35 minutu, ez dakit nola da, tapatuta dauta. bai, Hori, txe. hau ziritzen zazun, kontuz berua da. bai, Hori da. bai, badabin ja. Ah, listo. Bai. Vale. Vale. Ba, oin, moztu inber da. Bai, moldetik anateko ezu. Vale, Vale, listo. bueno, Hori da, papelak emango dugu. bueno, papela. Vale. Ointxe, eta moztu inber da. Lehenengo, Iskinak endu, ez da, zati Iskinak politak kendu, aukeratu. eta, ja, Mhm. ja moztu itxen da. Ba, ikusten dizua hola geruza desberdinen nola gelditzen dian. Eta, bueno, 35 minutuan ondo labia. Bai. 180 Ba. gradutan. Ba, ontxe ja, hau plantxara, eta hau bai plantxara. Hori da, Hau azken mugita ja. bai. Ja, Hau mentxe ja, guztiko ja. dugu, zu estian lasai, Hori da. oli ju hartu, hori da, plumare bai, eta honekin kanpoa. Vale. Erki zabe horre, lambreta Ondo, gainean, Ederto, Ze polita da hemendikan ikusita, garbi-garbila gaina. Bai. Hori da. Torre zeite gurena, kontu batzuk esatea. Bai, bueno, bitartien Bueno, martxa. bai. Aria. Luma bai, ba, Bai. niri gustatzen zait puntuan. Bai. Hori da, eta hoxen gainean. Eta hau berdin. Hori da, erki. Olioa ere bai. Ba, bueno. Hori da, Hau beroa dago, así que kolorea bakarrik hartu behar du. erki da. Bale, ba, hau egiten nahi da bitartean, lambretan kontuak jakin nahi ditugu, pixka bat. Nola dan? Bueno, ba, gure etxean lanbreta beti izan du, ze gure osaba Enrikek, Bai. ba, Ibarko lantegian egin zuen lan, Mhm. eta gero gure etxean, jatetxearen atzekaldean daukegun Bai. garajetxo batean, ba, konpontzen genituen. Hori da. Osaba, konpontzen zituen Bai. motorrak, Motorra. lanbretak. Eta zarre kanbiluak eta piezak eta dana Piezak eta dana originalak, bera zituen, Bai. eta garai hartatik oraindik gordeta dauzke, Bai. eta gainera motor hori, hor dago motor hori, ba, bera osaba eta bion artean, ba, eraberritu ero restauratako motorra da. Ah, beira. Eta erki funtzionatzen du, Gusto Ondo asko dabil, torregia. Bai, Ondo dabil. garbi eginda. Ze ondo zaitzen duen, Eta gaur egun osaba Enrike dago aktibo, ezta? Bai. Laroita 2 urte ditu, eta Bai. ba, motorren begiten ditu buelta batzuk, Bai. eta Aha. beti Ondo, dago ondo. laguntzeko prest, eta Eta zuen etxea trabakoa, bueno, jatetxea junezko trabakoa bekoa, edukiko ginuke aukera bisitatzeko, ezta? bai. Ze ondo, ze ondo. Ben museo txikie ikusteko, Hori da. eta Ba, lanbreta esan zunean, garai batean, bueno, gaur egun itxita da, Eibarko Bai, zea, bai. lantegia, bai, eta zenbat lanbreta saldu zian, gure itxien, bueno, nik ez duen ezautu, baina Bai. gero zabaketare lanea juteko eta Bai. lanbretan ibiltzen zian, bai. Bai. Bai, Eta asko i- saldu ziren, bai. Bai, asko. Eta ze politak, bai, Bai, modelo desberdina daude, hori da. gure etxean baditugu, modelo desberdin batzuk, Bai, eta gaurko honetan, ba, hori ekarri dugu. baixo badakizue, lanbreta bat, gordeta eukidezkeo tantxen, bat erabili gabe, igual martxan jartzeko momentu izango litzake, eta pieza bat falta ezkeo, igual behar bada, Osaba Enrikek eukiko du pieza hori, ezta? Segurozko, Segurozko, animatu zaitezte, brillu batea eta ber martxan jartzen zuen lanbreta. Eta beste batzuk, gogoratuko zazte, zepena lanbreta
bota izana, o Bai. hori da. Bai, garai baten Garai batean. leku ikez eta bota Bai, ikizan bota iten zan, hori Bai. da. Bazora garrila, bai, listo, garrila. Hau badau, Eragira, bai. Hori da. hartu dugu kolorea. Mhm. Eta, bueno, hau. Kolore pizka gehi hartu dugu, eta Bai. ya está. Ba, Mikel martxan jarri zu eta mintzen gabiltza bideoak. Gustorazko. Ba, oin, Bai. azkenik ja, sagar Bai. mermelada egiten dugu, eta ja, Bai, hori da. tratatzeko prest dago da. Hori da. Izena pluma. Pluma iberikoa, bai. Hori da, bai. Hori da, hemen gainean, zati hau. Bai, Ibiriko hauek ondo jandako txarriak ezaten dira. bai, eta honek... Bai, de bellota ezaten dan horietakoak, ez da? Karraskok ekartzen digu. Karrasko. Bueno, karraskokua da, baina Bai. marduk ekartzen digu. Marduk, hori da. Bai. Hornitzaile bezala da mardu, Hori da. hemen daka beak, hori, Euskal Herrian, karraskon izeneko produktuak saltzen Hori dituna. da. Hori da, bai. Izan zen hemen? Bai, Gau honetan. ikusi nuen. Bai. Bueno, Orduan ez zuen ekarri presa, baina bai beste gauza honak. eta ontsa ja, bukatzeko, Hori da. sagarra. Zagarrarekin konpota. Zagarra gogoratu ez zur da guzti, Hori da. Potoa pasako dugu. Ez, bat, Ez? hemen dago, betx. Horrekin, ontzi Bai. bertan. Bale, hori. Horren bilen, emilen, bai. Hori da. Horixa. Eta iragaziko duzu, ala horaxe? bai, iragazi. otxo bai. Vale, hori da. Hemen dakazu, listo? Bai, Mentxela, honea, jarki. Batzutan azalak entzen diogu, baina gaurko honetan azalda guzti, porque azalak ere batzutan ematen dio bere gustu berezi hori, bai, ezta? bai. Hori da. Hau askotan baita ere igual termomisian da sartzen da, Bai, eta eta bixe. termomisia, además, gainera, Gelditzen da, ja oso- zuzenian, oso askotan ondo igual, geratzen da. batzutan iragazi beharrik ez. ez? Hori da, hori da. Ba, etxean duzuenok, badakizue, gauz berdin egin, baina termomisian sartu eta zuzenian, platera. Bueno, Vale, hori da. bako, bale. Eta ontsa ja, enplatatzea goiaz. Datatuko dugu. Hori da. Hoxe, eta Hori da, zatituta, pixkat. hoxe. Hori da, pluma zatitu. Hola, eta hola. Eta gatz maldona, pixka bat. Abekatzea. Hori da, gaurko lehen da biziko platera. Pluma iberikoa, bere pastelakin, eta zagarraren marmeladarekin. Ezta? Bagatoz. Pastela egiteko patata laminatan, urdaia eta behi gazta birrindua geruza desberdinetan ipini. Paperaz molde bat forratu eta bertan sartu eta laberatu. Zagarra zatitu eta azukrearekin zueztitu. Pluma iberikoa plantxan egin. Pastel zatia plantxan gorritu. Zagar marmelada iragazi. Osagai guztiak platereratu, eskata gatzarekin apaindu. Daztatzeko momentua iritsi da. Momentu ona. Pluma iberikoa. Zati bidu minguna, bai? Pastela. Geruza desberdinetan, urdaia, gazta eta patata.
Urdaiak ematen du indarra, Bai. Bai. Oso goxua.